Gazte agora hitz egin behar dugu oraintxe. Eusko ikaskuntzak bultzatu duen proiektu bati buruz hain zuzen. Izenburu horrek dion bezala, gazteek hartuko dute parte, bihar hasiko den foro horretan, agora horretan, Hego eta Ipar Euskal Herriko gaztea gainera, Xikerresnal. Hala da bai, 18 eta 35 urte artean dituzten mugaz gaindiko gazteak elkartuko dira Donostiako Miramar jauregian bihar goizeko 10etan zertarako gogoeta egin, iritziak elkar trukatu eta etorkizunari begira helburu amankomunen diagnosia egitea, horixe da helburua. Eta Ander Bizan da Eusko ikaskuntzako gazte eragileen taldeetako kidea eta berari galdetuko dizkiogu xehetasunak. Arratsaldeon, Ander. Arratsaldeon bai, kaixo. Maialen Olabe, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidentea ere gurekin harremanetan da. Maialen, zuri ere arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Mugaz gaindiko proiektua aipatuko dugu. Azalduko zenigukete, Ander, zuk esate baterako, proiektu honen sorreraren zergaitia? Bai, aurrekari nagusia da aurreko urtean Eusko Ikaskuntzaren mende urreneko kongresuan gazte talde bat elkartu ginela eta ikusi genuela kongresu horrek zabaldutako aukerari jarraitu behar geniola, konfiantza bizortzeko sareak ehundu eta norbanako eragile eta erakunden arteko lankidetzan jarraitzeko, gazteon beharrak mahai gainean plazaratzeko, eta horrela proposatu genion Eusko Ikaskuntzari lehenengo, eta gero EGKari eta NGKari, bai eta UEuri ere. NGKari alegia Nafarroako Gazte Kontseiluari, ez? Hori da. Eta aurrez egindako diagnosi lan batetik abiatu duzu proiektua, zer diagnosi dago eginda? Diagnosia oso oinarrizkoa da, ahalik eta ahotse anitzenak identifikatuak sentitzeko. Orduan diagnosia baino aurrera begirako begirada da garrantzitsuena eta jarriko gara lanean 4 gairen inguruan gure kezkak beharrak eta erronkak identifikatuz, baina batez ere horiei aurre egiteko tresna bateratuak mahai gaineratuz ere. Zer 4 gai nagusi landuko dituzu, Bai, landuko ditugun gaiak dira hezkuntza, euskara eta politika linguistikoak, sozioekonomia, batez ere enplegua eta etxebizitza eta gobernantza, gazteon partaidetza eta ahalduntzea. Eta zenbat gazteek hartuko duzu parte bihar foroan? Biharko fororako 40 gazte baino gehiago dago izena eman da aurretik, eta ikusi behar da baten batek izena emanez, baina bertaratuko den, hori bihar ikusiko dugu ondo zeintzuk zenbat elkartuko garen. Hortaz bihar ere joan liteke izena eman ez da ere? Hori da, bai. Bai, ez dizkiogo batek inoritziko, ez. Aizu, Maialen, gazteak esan duzue, eta gazte adintartea 18 eta 35 urte artekoa da. Hori da, gazten esparrua momentu honetan? Gu kontseilu bezala orain arte 30 arte usten dugu, baina egia da, kasu honetan, onartzen dugu azken finean ez dela bakarrik gure proiektu bat, komuneko proiektu bat dela, eta orduan utzi dugu 35 urtera arte. Adintarte horretan, 18 eta 35 urte arte horretan, interes komunak identifikatzeko aldea ez alda akaso handiegia? Seguramente egongo da denetarik, egongo dira gai komunagoak eta beste hainbat gai ezberdinagoak, baina egia da hori ere gertatzen dela lurraldeka banatzen garenean. Orduan, komunean jarriko ditugu eta naiz eta igual momentu honetan bizipen berdina ez izan, seguru etorkizunean lagungarria izango dela, Orduan, oso interesgarria da adin horretako gazteak elkartzea, bai. Eta adinez gain, lurraldeen artean ere pentsatzekoa da desberdintasuna egongo dela, ez da? Bai, noski, guk nabaritzen dugu baita Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban, behar ezberdinak daudela, edo ritmo ezberdinak ere, ez? Eta orduan, hori da guretzako garrantzitsua ere, konpartitzea bai Euskal Autonomia Erkidegoan gaudena bizitzen, baitaren Nafarroan, iparraldean zer dagoen, eta saretze hori oso interesgarria da bai. Adibidez, desberdintasun nabarmenenak zertan ikusten dituzu, Ez dakit momentuan agertuko direnak, Igual momentu honetan gehiago identifikatzen ditugu komunekoak, dira enplegua, etxebizitza eta horrelakoak, baina seguro momentuan ere ezberdintasunak aterako direla. Adibidez, hizkuntz politikari dagokionez ere bai, ez da?
izan leike, bai hori joango gara ikusten, orain Euskal Autonomia Erkidegoko gazteak elkartuko gara bihar, eta gero ikusi beharko da ere zer ateratzen da bai Iruñan eta baita Baionan ere. Bai, Ander, hau da hasera, aurreneko foroa, baina hemendik aurrera ere jarraituko da, noski. Bai, hori da, lehenengo txanda dugu EAeko gazteok, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako gazteok bihar Miramar Jauregian, Donostian, baina Nafarrek ere badute itzordua Iruñan otsaiaren 8an, Ipar Euskal Herriko gazteek Baionan martxoaren 14an, eta gero, mugaz gaindiko foroa deitu duguna, maiatza eta ekaina bitartean nengo da, non Euskal Herriko gazte guztiak elkartuko garen, eta ikusiko ditugu ze ezberdintasun ikusi diren foro ezberdinetan, zer dugun komunean, eta batez ere zentratuko gara horretan, batzen gaituen norabide horretan, hori da hasieratik jarri dugun leloa, batzen gaituen norabidean, hori izango da asmo nagusia. Liburu zurian jarritako premisa haiek esate baterako. Etxe bizitzari buruz. Aurre ikusten duzue oso gogo eta ezberdinak egingo direla, mugaz gaindiko gazteen artean? Egia esan, seguruenik sozioekonomian izango dira kezka antzekoenak. Baina ikusiko da, gero foro bakoitzean zer ateratzen den. Ez dugu aurretik ezer esango, baina ez duzue baldintzatu nahi, ez? Hori da. Ez dugu aurretik esango gertatuko dena, ze baldintzatu dezake biharko eztabaida eta hurrengo eztabaidak ere. Orduan, ahalik eta irekien utziko dugu, eta bakoitzean atera dadila bakoitzak ikusten duen errealitatea. Administrazio ezberdinen pean egonik, zer izan daiteke garrantzia handikoa, mugaz gaindiko gazteen artean elkarlan hori sendotzeko? Erakunden partetik dioso. Esan nahi dugu, administrazio ezberdinen pean egonik, kasu honetan, Lapurdiko gazteak elkartuko dira, Arabakoak, Nafarroakoak, euren arteko elkarlan hori nola sendotu daiteke? Zer izan daiteke garrantzizkoa, zer esparru landu daitezke, batez ere elkarlan hori sendotzeko? Momentuz fokoa esandako lau gai horietan jarriko dugu, baina bai egia da, hori realitateak oso ezberdinak direla. Akaso, desberdintasun handiak dauden esparru horiek zailagoak izango dira? Elkarlan hori lortzeko? Gauza da, hori komuna den txiki hori bilatzea, txikia bada ere, eta horretan jartzea fokoa. Egia da adibidez, Nafarroaren eta Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, gazteek badutela erakunde lagungarri bat, da Euskadiko Gazte Kontseilua eta Nafarroako Gazte Kontseilua, eta Ipar Euskal Herriaren kasuan ez dago horrelako erakunderik. Orduan hori ere, zailtasun bat izan daiteke, aurrera begirako tresna komunak martxan jartzeko orduan, baina ikusiko da ze ateratzen den. Maialen, orain arte Nafarroa eta Euskadiko Gazte Kontseiluen arteko harremanik izan duzue? Gu aurretik beste proiektu batzuk egin dugu elkarrekin, eta horregatik oso interesgarri iruditu zaigu honetan ere berriz elkartzea, eta handitzea sare hori, ez? Azken finean, nik uste hori benetan garrantzitsua dela proiektu honetan, eta orduan jarraituko dugu lan hildo horretatik. Aipatu duzue foro gehiago ere egingo direla, datorren urtean, 4 foro guztira, eta 4 foro horiek amaitu ondoren, ondorioekin zer egiteko asmoa dago? Lehenengo, azkenean txosten bat aterako da, lurralde bakoitzean atera diren kezka, erronka eta beharrekin, baita hori aurre egiteko tresnekin ere, eta ateratzen denaren arabera, gauza bat edo bestea. Zer oso konkretu agertzen bada, horrekin martxan jarri, eta agertzen diren neurriekin, seguruenik beste erakunde batzuk ere interpelatu, horiek martxan jartzen laguntzeko. Erakunde publikoekin alegia harremanetan jartzeko asmoa izango zenuket, ez da? Hori, harremanetan bagaude, baina horiek egikaritzeko harreman estuago bat beharrezkoa litzateke bai. Ander eta esan Maialen. Ez esan nahi nuen, azkenean maiatzen dugula azken topaketa hori, baina gure asmoa ez dela hor amaiera bat egotea, baizik eta hau hasiera bat izatea, ez? Eta horren ostean, aukera gehiago izatea elkarrekin
lan egiteko. Bueno, gogoratu iguzue, zita bihar da, Donostian, ze ordutan eta non? Bihar 10:00 Miramar Jauregian, Donosti. Eta animatuko ditugu, gazteak, bertara hurbiltzen naiz eta izena emanda ez egon. Noski, bai. Noski. Bueno, Maialen Olabe, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidentea, eta Ander Bizan, Eusko Ikaskuntzako gazte eragileen taldeko kidea. Gaztea agora horretan zer nolako gogoetak ekartzen dituzuen, erne, gongo gera, hoien emaitzen zain. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ondo.